ezagutzen dugunaren arabera eta gutxi da ezagutzen duguna, susmoa handiak daude ez dela egongo benetako progresibitate hori gizarte honetan edo jendarte justuagoa eta aberastasunaren banaketa ziurtatuko duena, edo pauso garrantzitsuak emango duena. Azken batean, badirudi aberastasun handien zergaren inguruan ez dagoela, edo ez dela egongo ez dela egongo ere sozietate zergaren inguruan, esentzien inguruan pauso esanguratsurik, eta berriro ere jarraituko dugula ordaintzen betikoak, langileak eta soldapapean lan egiten duten oroa. Eta bestaldetik gehien dutenak ez dutela benetan ordaindu beharko gaur egun baino askoz gehiago. Hala ere hauek dira intuizioak, susmoak, pentsaerak eta ez dugu ezagutzen benetan zer zehazten ari diren. Bai, esan nahi dugu, signifikatiboa dela gure aldetik, gure proposamenak egin ondoren, orain dela hilabete batzuk, eajkotari ondoren ez dugula ezer ezagutu horretaz. Ez dugu erantzunen jaso, ez beste bilera baterako deia berak egin dute opzioak, erabaki dute gure bildurekin ezin dutela aurrera egin gai horrekin ere. Eta, baina horretan horri adierazgarria da guretzat zen esan nahi du Gipuzkoan hasitako bideari ez daudela prest bide horri jarraipena emateko. Gu behintzat horrela interpretatzen dugu momentu honetan.